glutenik gabeko ogile iten esango nuke urtebete bat izin dela probak iten da zeiten, baina findu arte. Arrozan irinakin, almidoia tapiokana ibiltzen dut, nire favoritu, baina patatanare ibiltza badago, eta hartuana edo maizena. Eta hiru horiekin azketak eginda, gluteneko irinan imitazio, estruktura oso antzeku elortzen du, eta hori biltzen dut eozer gauza egiteko. Gaietak edo bexamela edo dan. Jutezea errezeta hori afinatzen. Eta gero behin ikustetenin errezeta bat ondo funtzionatzeula, orduan Instagramea iotzen dut. Baina badakit igual beste pertsona batentzako lanetik gaueko 10etan bueltauta ogi hori iten ez dela hasiko. Orduan izintzan idea hori bai lagunek bultzatu zibelako eta bai bestaletik ikusten nulako jendiak benetan ikasti ezokela o behin errezeta ikusita sekreto eta trukuak iskuta gabe hauxe dezut errezeta, Nikola iten dut eta hola atetzen zat. Ikusten denez jende asko eta gaina idazten aizabenak eskertzei zuta hoitie eta urrengoako itileik ezu ez dakiz zer da, behaiek ezate ben plan plato hau egiten intentatzen nahi naiz eta ez zaitatatzen eta favorez bideo bat o zein ezkeota. Holaxe, baina lista apuntauta dakat.